Gure ustez, nahiko ardurabekeria da planteatze iztea eta inungo soluziorik emon barik, ez? Eta are gehiago egiten dan irakurketarekin, eta irakurketa hori Mikel Eberak aipatuko dau. Baina sanidadien eskuetan bertan badau, bertako gobernutik, berak ipintie behar dien neurri guztizek hemen benetan ez daiten egon inungo arrisku sanitariorik. Kontu bat hori da, bai, ez? Osasun departamentutik planteatzen dira, ez da hobela betetzen baldintzarik, baina egi borobileana da, inungo arazo sanitariorik ez dagoela emon Mataderu honetan, eta printzipioz lan egiten eran eta behar dien neurrize jarrike elitzakela egon beharko, ez? Eta ongo balitzere, ulertuko zan, olako aktuazioen bat, beste erabaki batzuk hartzea, baina ez dagoen bitartean ez da posible onartzerik olako erabakirik, ez? Argi dekogu bai, oin arte, lortu izen badugu Mataderu hau, lehen berriz irekitzea eta baite bai, bere momentuan ere barri baten beharra aldarrikatzea eta bar, mobilizazioak beharrezkoak direla. Gaur asamblea hau aprobetxatu nahi dugu bai, publiko egiteko datorren abenduko 11an manifestazio bat konbokatzen dugula, hemen bertan hasi Durango erdizen amaituko dana. Beharrezkoa da jentien mugitzea, azken baten planteatzen den erabaki hau atzera bueltetako, ez? Dakizu modun lehengo hastin, Eusko Jaurlaritzako Osasun Departamentugaz eurek ditute bilera bat eduki gendun, eta bertan esplikauzkoen zan erralde izti aurre ikusten dauela, urte bukaerarako. Unzalo gaiketu da modun, hau ez da kontu sanitario bat egaitik. Zuek nik bestin badakizu amengo kontu zein dan, dekegu linea bat, U-forma bat eiken dauena, eta gaur egun Europatik antza eskatzen dauena da linea zuzena. Orduan, defizientzia tekniko hori dela eta eurek dinue erralde hiltegiz ez dauela kondizioetan aurrera segitzeko. Esan bida baike ez dela erralden kontra zuzenin datorren gauza bat. Antzadanez, legedizia europear hori bete-eteko esangotzi Euskal Autonomia Erkidegoko hiltegi guztizeri eta baike estatun dago eszenario bai. Eta hori dela eta arriskun erralde gandik aparte beste hiltegi batzuk sarratzi begolik ez da. Eta esan duzkuenez, kontrarrelojin dabiz, hainbat hiltegiten biherrin. Bestetik esan nahi eguna da, eta repetitu nahi eguna da, erralden ez dagoela inungo osasun arazorik. Ez dago nahi txarto haiturik egoti edo informazioi txarto eltzi gentiri. Erralden pasetan din, zer tekniko sanitario guztietan ondo doia, eta berton osasun departamentoko albaitariek eta deskontroletan matantzi, eta ez dago inungo osasun arazorik. Hori argitsi biogun gauza bada, apur bat esalaik eta hauezela, bendi pinken eridien orduko ez da, eta kasu honetan kontzekuentzia oso grabikin. Kontzekuentzia horrek unzalo gaiketitu ez da, sektorera begire zelako golpi izeleiken. Lehen zelako golpi izen zan, eta ametik aurrera zelako golpi suponiduriken ez da. Ez da sektori bakarrik, hordekeguz berton dauzan bierginek, bai biergin zuzenak berton bierraiken dauenak, eta bai erralderi esker biherrin dago esan zer indirektuk, ez da. Osasun departamentuk esaskun, eurek margen gitsi dekiela. Eurek Europatik datorren direktiba bat dela eta hori bete biherra dekiela. Baina atzematen kompetentzizie eurena da, ez da. Eta, bueno, guk orduan eskatu zegua, enetik eskatu daue, eurek osasun departamentuk guri oindek eusen defizientziak subsanetako neurri batzuk zeintzuk izango litzak esan esatia, eta hiltegizen aldea, geugaz batera, Bruselas eretorti hiltegi hau defendatzen eta zabalik egoteko moratoria horren bile, ez da. Obrak inazteko arazo nauzize dano daki usein jan, ekonomikoa. Arazo ekonomikun zati bat soluzionaute dekegu. Ze Eusko Jaurlaritzan, nekazaritza saiek eskainizkun, bizekonsejeru berak, Jose Luisandak, proiektu aurre eruteko 140 ja. 140ko finantziazio hori beraz hor da. Bizar bertan goiez, Bizkaiko Foru Aldun dira, nekazaritza diputadiga segotera, eta eureri eskatu bitzegoena da apoiua. Eskatu bitzegoena da apoiu batetik garbitsi daizen Eurepe erralden alde dauzela. Eta bestetik baike besan bitzegoa apoio ekonomiko bat bebiogula. Zehatzenin, Bizkaiko azpiegitura bat da erralde. Bizkaik ardan hori zerbitzu emotezkun azpiegitura bada. Orduan, Bizkaik ardanok behar eskudugu erralde. Eta hortik aparte, eta instituzioeri deieketik aparte, inguruko herridanari be deizen aitzeguen, ez da? Inguruko herridanari, unzalu lehen aiketu da modun, bai enetik, bai erraldetik,
eskatuko jake posizionamento bat erralden alde, eta eurek be erralden alde dauzela publikamente esan daizela. Horregandik aparte, pentsetot, herri horrek konstienten bioguzela, benetan bizkaitarrok erralden zelako preminidek egun ezta. Ze askotan herrizetan, azpiegitura batzukin konstientik izate gara, transporte publikuek, polideportibuek, eta olako gauzan konstientzizi bada. Baina herri askotan, jatekuen undi datorren, ze kalidadekudan, hori askotan pentsetan be ez dire plantetan. Orduan, hemen gauzan danon bierra bada, herri horreri eta udaletxe horreri, jakineraztie, zelan erraldek zerbitzu bat emotezkun Bizkaitar dan hori, erraldek dekon gora beri Bizkaitar dan ontzat, eta horren alde danak enbidagoela bierra.